Etxebarria duela 3 aste hitz egiten genuen mutilen taldeaz, eta orain nesken taldeaz hitz egin behar dugu. Urtez urte hobetzen eta urtez urte lanean dihardu taldea mutilen paren egoteko. Bai, aurten aldaketa asko egon diez taldien, ekipo nahiko politia dekogu. Ni uste dut, hola, txintza, aroa berrie diez, maite hemen egon zan, eta ni uste dut taldie politia dela eta gauza politia itxiko moduen gauz. Aurrera pausoak ematen eta pixkat helburua da gero ez da gehiago lasterretan lehian egotea, Bai, ja pasan urtien egotien nahikoa izan zan, eta aurten ja egotie bakarrik ez da objektibue, da garaipena lortzie eta behintzat egotie lortzeko moduen. Zertan aldatzen da, nesken talde bat eta mutilen talde bat zuzentzea zuretzat? Desberdin ediez, nik mutiletan 12 urte daramat eta badakik zelan korritzen den, zelan egiten diezen karrerak eta oin desberdin edaz ezagutxo dut taldeko neskat, baina beste danak ez, orduen ikusiko dut lehekoko karreretan abertzelan joetzen diez, eta nire esperientza emon eta beraiek nahiko ona diez karreretan eta ni uste dut polite izango dela urtia. Neskekin ze helburu eta ze gutegi planteatu duzue? Karrerak irabazi, esan dutzutena. Pasan urtien egotien nahiko izen zan, eta urten Euskaldunen behintzat, Euskal Herrixen, karrerak irabaztie. Latz Market demoraldi berria eta kolorez aldatu zara, nola zaude talde berri honetan? Ondo gustera, aurre denboraldi ona egin dagoela uste dut eta gogoekin. Iaz garaipenak lortzeko aukera izan zenuen, aurten bide berdinetik jarraitzea espero dezulakoan gaude, Bai, garaipenak horiek, ondo datoz beti, baina batez ere igual sentsazioak, sentsazio onak eukitzarekin gustera eta taldean ere emaitzan lortzen baldin baditugu ere gustera. Nolako taldea duzue? Indartxoan ikuste dut gogoekin, hori aurre denboraldian entrenamenduak egin ditugu eta gustera. Demoraldieni begira, zabala izango da, taldeak egutegi handia emango egizue, zein lasterketan fijatuta zaude? Euskaldun, hemen Euskadin eta egiten ditugunak eta gero Kopa Espainiare egingo dugu, hasi que horietan. Helburu pertsonal bezala? Esan dizudana, emaitzaldetik ez daukat horrela helbururik, batez ere sentsazio onak eukitzea eta entrenamendutan dituan sentsazioak lasterketan ere lortzen ditugu. Maite, demoraldi berria eta berriz ere eulen taldean zaitugu, ze helburukin? Aurreko urtean bezala disfrutatzea eta aurtengo taldea askoz ere polito eta potentiak hau eta disfrutatzea taldean gauza politxak iten. Nola ikusten duzu taldea? Ondo, oso indartxu danak, esperientzi piluakin, ni baino gehiago danak, hasi que egurra matea, aurten temporada politxateatzen. Zure lehenengo urtea izanik ere oso ondo ibili zinen, batez ere goraka. Bai, goraka gehien bat. Bai, aurten ere helburua bintzat pelotoian pixkat lagun berriak itea eta hobeto moldatzea. Eta helburu pertsonalen artean eta taldearen helburuekin, ze egutegikin eta ze helburukin lan egiten duzue? Momentuz ez dakatola helburikan temporada hontako. Torneo Euskaldundako pintzautea Kopa Espainiako karrerak bai. Eta, doneta saldu eta aldana eman da disfruta baldan gehiena. Sorte bat. Eskerrik asko.